Bueno, ba, egunon eta eskerrik asko etorri zareten guztioi. Gaur hemen elkartu gara iragartzeko Gipuzkoako 29 herri erakundeek administrazio kontratazioetarako hizkuntza irizpideak modu bateratuan aplikatuko ditugula. Lehenik eta behin mailan gaudenak aurkeztuko ditut. Nire eskerretara Gari Berasaluze dago, Zarauzko udaleko zinegotzia, eta nire ondoan eskuinetara Alaitz Aizpurua Usurbilgo udaleko zinegotzia. Baina baita ere gurekin dira hemen hainbat udaletako ordezkariak eta beren izenak aipatuko ditut. Gurekin dira Ainhoa Beristain Azpeitiko zinegotzia, Maren Belastegi, Bergarako zinegotzia eta Uemako lehendakari, Nerea Zubia, Oñatiko zinegotzia, Arantxa Bengoa, Lazkaoko zinegotzia, Mikel Arruti, Lezoko zinegotzia, Iñaki Irazabalbeitia, Tolosako zinegotzia, Amaia Guruz eta Urolakostako udal elkarteko lehendakaria, Leire Etxeberria, Zestoako alkatea, Ester Kareaga, Eibarko zinegotzia, eta Ane Beitia Elgoibarko zinegotzia. Eskerrik asko guztioi hone atortzeagatik. Gaur aurkeztuko dugun ekimenak Aldundiak sustatzen duen udalekin egitasmoaren baitan dator. Foru gobernu honen asmoa da euskararen normalizazioaren aldeko lana eraginkortzea eta bide horretan udalak nahitaezko aliatu ditugu. Pixka gogoratzearen zer den udalekin egitasmonen barruan egiten ari garena sarreratxo bat. Ezaugarri eta behar berdintsuak dituzten udalen arteko elkarlana eta konplizitatea sustatu dugu. Eta proiektu elkartuen dinamikaren bidez irtenbideak elkarrekin diseinatzeko asmoz. Proiektu elkartuen lehen emaitza gisa, Gipuzkoako 36 udalek, Urolakostako mankomunitateak, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak kontratazioetarako hizkuntza irizpideak adostu ditugu eta baita horiek ezartzeko prozedura ere. Eta aurrerantzean modu bateratuan aplikatuko ditugu. Lan hau diseinatzen aritu dira talde eragilean 9 udal eta horien izenean hitz egingo dugu Gari Berasaluze Zarauzko zinegotziak. Eguardi honden noi, zigorrek aipatu duen moduan, bueno, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatutako udalekin sarearen baitan jarritako proiektua da, gaur hemen aurkeztera goazena, eta ez du misterio askorik ere, azken batean, administrazio kontratuetan bete behar diren hizkuntza baldintzak bateratzea edo estandarizatzea da asmoa, ez? Horien prozedura, baldintzak eta jarraipenera bateratzea edo estandarizatzea hain zuzen ere, ez. 8 udalerri aritu gara lantalde eragilean lanean, Aretxabaleta, Azpeitia, Bergara, Eskoriatza, Oiartzun, Lezo, Tolosa eta Zarautz. Eta 8 udalerri hauekin batera baita Udalerri Euskaldunen Mankomunitatea eta Gipuzkoako Foru Aldundia ere, ez. Aspalditik egin beharreko lana dela iruditzen zaigu, baina orain mahai gainean jarri dena Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta UEMaren eta udalerri hauen ekimenez, ez? Azken batean ikusten genuen oro har herri administrazio guztien egitekoan, kontratazio publikoak garrantzia handia duela. Ez bakarrik gure herritako obrak eta antzeko inbertsio kontuak esleitzelakoan, baita herritarrentzako beste gainerako zerbitzuak eskaintzelakoan ere. Izan kiroldegi bateko zerbitzuak, kulturetxe bateko zerbitzuak, etxelaguntzako zerbitzuak eta udal batek nolabait kanpora kontratatzen dituen beste 11. Ez dakit nor daukan hor aparatua jarrita. Niri ari zait, behintzat, nire ez naiz ari jarraitzen ondo zer esaten ari den. Favorez hori kenduko bazenute. Barkatu da. Ba, lasai. Hori,
Eske, nik ezin ditut bi gauzak batera entzun. Ari naiz, nahazten ari naiz. Ja, volumen erritxe. Bueno. Bueno, ba, jarraituko dut. Bai. Kontua esaten ari nintzen moduan, ez dira obrak eta antzeko lan handia bakarrik baita, bueno, ba, udalek eta herri administrazioek esleitzen dituzten beste hainbat eta hainbat kontu ere, ez? Horrelan, bueno, garrantzitsua iruditzen zitzaigun eta bueno, ezinbestekoa, kontratazio bidez administrazio publikoek egiten dituzten lan horietan eta eskaintzen dituzten zerbitzuetan herritarren hizkuntza zerbitza eskubideak bermatzea. Baina ez gara herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeaz bakarrik ari. Azken batean, udalek eta administrazio publikoek euskaraz jarduteko duten eskubidea bermatzeaz ere ari gara, ez? Beraz, batetik bai herritarren eskubide hori, baina baita erakunde publikoena ere, ez? Hori argi dago oraindik ere ez dela beti horrela gertatzen. Lege babesa eduki badaukagu, baina zein da arazoa? Bueno, arazoa da udal askotan oraindik ere kontratazioetarako hizkuntza baldintzen aplikazio hori, ba bueno, ez dagoela araututa eta orain arte bentzat ez zegoela udal hauek guztien kasuen ez bateratuta edo estandarizatuta, ez. Orain bueno, hori bateratu nahi da eta hori da lantalde honek egin duen ekarpena eta gaur bueno, dozenaka eta dozenaka udalek bate egiten egin eta bueno, ba aurkezten duguna, ez. Egiten den ekarpena azken baten hori da, hizkuntza baldintzak kanpo kontratazioan txertatzeko modua estandarizatzea, prozedura administratiboa aurrera eramateko, hizkuntza klausulak txertatzeko eta jarraipena egiteko ereduak azken batean udal hauen guztien eskura jarri dira eta banan-banan ba bueno, bakoitzak dagokien organoetatik, ba bueno, ba batzordeak, plenoak eta denalakoak pasa ondoren, ba bueno, ba onartzea da asmoa, ez? Kontratu mota guztietan ezarriko dira hizkuntza baldintza hauek, obra kontratuetan, herrilanen emakidatan, zerbitzu kontratuetan eta azken batean zerbitzu publikoak kontratatzerakoan bueno, egiten diren hornidura kontratu guzti horietan, ez? Zer arautuko duten hizkuntza baldintza hauek? Bueno, batetik zerbitzu hizkuntza zein izango den, bestetik zerbitzu kontratuetan enpresako langilei eskatuko zaien hizkuntza gaitasuna zein izango den, hizkuntza paisaia zein hizkuntzatan izango den, ba kalean egiten direnean hainbat kontu, ba obraren kasuan eta holakoetan esaterako, ba bueno, ba erratuloak, obarrak, seinaleak, megafoniak, eskuorriak, informatika kontuetan ba softwarea eta holako kontuak, bueno, zein hizkuntzatan dauden, herritarrei harrera nola egingo zaien zein hizkuntzatan eta administrazioarekin harreman ere zein hizkuntzatan izango den. Claro, azken kontuetan esaterako, ba bueno, ba bermatu nahi baldin badugu administrazioarekiko harremana euskaraz ere egin nahi dela edo bermatu behar dela, claro, horrek lurrikara desintegoa eragiten du orain arte, ba horretara ohituta ez zauden hainbat eta hainbat enpresetan eta bueno, ba zenbait sektoretan batez ere, ez? Beraz, bueno, hori da helburua. Egia da kontratu bakoitzak bere berezitasunak dituela eta ez dugula berdin jardungo, ba aurrekin edo gazteekin edo euskara kontuekin lotura daukan kontratu batean edo turismo bulegotik esleitzen diren beste hainbatetan, ez? Ba bueno, ba hondartzarako kontratu esleitu behar baldin badugu, ez dugu eskatuko euskeraz bakarrik jardutea, euskeraz eta gaztelerak jardutea, baizik ba bueno, ba hizkuntza ezberdinak izango dira eta orduan kontratuaren arabera hori udal bakoitzak aztertuko du, ba depende zer esleitu behar duen, ez? Azken batean elebitasuna eta euskaldunen eskubideak bermatzea bermatuko duten baldintzak proposatzeaz gain, ba bueno, ba beste bide bat ere urratu nahi da, ez? Ba kasuan euskararekin lotutako kontratuetan, ba bueno, ba euskera hutsean funtzionatzea eta hori bermatzea, ez? Ba bueno, ba, askotan hori ere, ba bueno, bigarren ekarpena izan arren, ez da garrantzi gutxiagokoa, ba iruditzen zaigulako, ba kontratu batzutan, ba gazteria, haurrak, kulturetxeak, eta bueno, euskararekin eta kulturarekin eta alor zehatzekin lotura duten kontu batzuetan, bueno, ba euskeraz funtzionatzea ba bueno, lasai asko onargarria den zerbait dela eta bueno, gainera eskubidea eta legeak aitortutako zerbait da, ez? Beraz, hizkuntza irizpideak bateratzea hori da egingo dena, Gipuzkoako Foru Aldundiak, dozenak udalek Gipuzkoan eta bueno, iruditzen zaigu pauso benetan garrantzitsua dela, aspaldi egin behartzena eta bueno, orain mintzat elkarrekin egiten duguna eta
eta gustura behintzat hainbat eta hainbat udalek aurkezten deguna. Beraz, iruditzen zaigu eraginkorra izango dela, eta euskararen normalizazioan eta hizkuntza eskubideak bermatzerakoan, ba, benetan pauso garrantzitsua dela. Eskerrik asko, Gari. Bo, esan bezala, talde eragile batek diseinatu du proiektu hau, ekimen hau, eta Gipuzkoako eskualdeetara zabaldu dute. Eta ekimenera txiki diren udalen izenean hitz egingo dugu Alaitza Aizpuruak Usurbilgo zinegotziak. Eguardi on denei. Zigorrak esan duen bezala, talde eragileak landutako proposamen hau, ba, beste zenbait herri bezala, ba guk ere begi honez ikusi dugu, nola ez? Olako lan baten egiten danean eta irizpide bateratu batzuk aurrera ateratzea euskararen ofizialtasuna lortzeko eta urrats hauek emateko, ba, benetan postekoa eta baliagarria iruditzen zaigudala. Maila teorikoan euskararen ofizialtasuna badago gaur egun, baino praktikan erakundeok pauso hau ere eman beharrekoa zela ikusten dugu ofizialtasun hori lortzeko. Posteko eguna dela iruditzen zaigu gaurko hau eta pauso hori eman dela ikusten dugu, ez? Gure herrientzako eta Gipuzkoako beste herri askorentzako ere tresna garrantzitsua eta eraginkorra dela iruditzen zaigu, ez? Hemen aurkezten dugun tresna. Dudari gabe postekoa eta hemendik aurrera erabiliko deguna herri guztietan. Hizkuntza irizpideak aipatu dituzte, bateratu eta adostu dira eta modu hontan udalok enpresekin errezago egin ahal izango ditugu lanak, batez ere hizkuntza irizpideen inguruan, ez? Azken batean, udalen arteko batasunak laguntzen digu guztioi, ez? Eta irizpide berberetan lan egitea ere garrantzitsua da. Herri txikiak ere, estimatuko dute, ez? Kontutan izan, Gipuzkoan 50 udalerri daudela 3.500 biztanle baino gutxiagokoak. Orduan, olako modu bateratuan eta olako lan baten aurreratzea eta eskaintzia udalerri guztintzako esanguratsua da Gipuzkoan. Eta nola ez, euskeraz ere zerbitzu gehiago eman ahal izango ditugu herri guztietan. Aurretik bada ibilbide honetan ere ez da lehenbiziko aldea ofizialtasuna eta pausa hauek ematen dianak eta aurretikan ere bada ibilbide bat edo aldarri bat behintzat egin izan duguna eta hemen gauden udalerriok beti defenditu dugu euskararen ofizialtasuna, ez? Urtetako borroka izan dela ere esan genezake. Ikusten duguna da guk urtetan defenditutako lelo hori edo eskubide hori instituzioetatikan ere babesa ematen eta nolabait ere sentipen hori eta aldarri hori zabaltzen ari dela, ez? Ez bakarrikan udaletako mankomunitatean, baizik eta foru aldundian eta espero dezagu gainerako instituzioak ere bide hori jarraitzea. Azken batean gure printzipioa zabaltzeko aukera paregabea dela iruditzen zaigu. Horrekin lotuta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere horrelako proiektu bat babesteak UEMaren aldarrikapenak indartzen ditu eta batez ere eta garrantzitsuena ofizialtasunari begira jartzen gea eta denak helburu hori pausoz pauso egiteko konpromisoa agertzen dugu, ez? Eskerrik asko, Alaitz. Eta nik bukatzeko azpimarratu nahi nituzke hemen azaldu diren lau ideiak berriz gogoratu nahiko nituzke, ez da? Lankidetza, eraginkortasuna, laguntza eta ofizialtasuna. Lankidetza, hain zuzen ere, konplizitate bat lortu dugulako, jarri garelako udalak eta herri erakundeak lankidetzan gure lana optimizatzeko. Eta gaina eredugarria izan da,
antzeko ezaugarri soziolinguistikoak dituzten udaletako teknikariak eta kolore ezberdinetako zinegotziak lankidetzan aritu garelako. Eraginkorra, bain zuzen ere, gai bat hartu degulako, zentratu gara gai horretan, eta tresneria bat sortu degulako, hizkuntza irizpideak indarrean jartzeko eta bururaino eramateko. Gaina, legea, dagoen legea, garatzeko prozedura bat sortu dugu. Eta hori etzegoen, orain arte, eta hain zuzen ere, udalaik, ba, edo herri erakundea, bakoitzak bere erara egiten genuelako lan hau egiten bagenuen, ezta? Orain modu bateratuan egingo dugu, eta legediari jarraituz gainera. Laguntza ere bada. Laguntza ere bada, beste tresna bat daukatelako orain tokiko erakundeek, ba, hizkuntzaren normalizazioan aurrera jarraitzeko, eta baita enpresek ere, enpresentzat tresna baliagarria baita. Hain zuzen ere, orain errezagoa dute irizpideak bateratuak izanik, logika berean ariko garelako erakunde asko, ba, beraiek eskaintza ere horrela egin dezaketelako. Eta orain daukate, merkatu berri bat daukate, lehenago gaztelaniaz egiten zutena orain euskaraz ere egin dezakete, eta eskaini dezakete, beraz, merkatu berri bat sortzen zaie hemen. Ofizialtasunan, zer esan, 30 urte damakigu euskara ofizial egintzela, baina praktikan ez dugu bururaino eraman ofizialtasun hori. Ez da aldundiak ere, araudia badago, baina araudiaren ezarpena apalegia izan da. Orain, ofizialtasun hori praktikara eraman nahi dugu eta bururaino eraman nahi dugu praktikan. Instituzioak ezinbesteko eragile gara, euskararen normalizazioan, eta hain zuzen ere, alor sozioekonomikoaren euskalduntzean, ze esanik ez. Zer egin behar dugu instituzioek alor sozioekonomiko euskalduntzeko? Arautu, sustatu eta lagundu. Hiru gauzak. Eta hain zuzen ere, arautzearen bidetikan ari gara gaur hemen aurkezpena egiten, eta hori da Katalunian adibidez Generalitateak hartu zuen bidea, eta beste faktore batzuen artean, katalanaren normalizazioan asko eragin duen urratsa izan da. Gipuzkoan abiatu dugun bide honek lagunduko du enpresek hizkuntza irizpideak bete beharko dituztelako, jakina. Nik amaitu du nahiko nuke gogoraraziz, bueno, edo jakinaraziz, badirela dagoeneko hainbat udal interesa azaldu dutenak gaur aipatu ditugun edo hor zerrendatuta izango dituzuen 36 udal horietatik gehiago badira interesa azaldu dutenak, eta bueno, ba hori zoriontzeko eta posteko albistea da. Eta deia egin nahiko nieke gainerako erakundeei eta bereziki Jaurlaritzari bide honetan abiatu daitezen eta urrats sendoak eman ditzaten, ezta? Eta amaitzeko eskerrak eman, prozedura egitea albidetu duten taldeeragileko udal horiei eta atxiki diren guztiei. Ze hau, benetan, uste dut legealdiko neurri eta proiektu garrantzitsuenetako bat izango da. Eskerrik asko guztioi eta galderarik baldin baduzue, ba, gustora erantzungo ditu. Igual beharko duzu mikrotik itzulpena behar badute. 36 udal horien aukeraketa ez dakit ze irizpideen arabera egin da, zerri jarraitu zaion aukeraketa egiteko? Ez da aukeraketarik egin, beraiek atxiki dira. Hau da, talde eragilean aritu diren 9 udal horiek, beren eskualdetara, Gipuzkoako eskualde guztietara joan dira, bertako udal teknikariekin batzartu dira, proiektua aurkeztu dute, haiek beren zinegotziekin aritu dira, eta daudenak erabaki dute proiektura atxikitzea. Beraz ez da aurretikan egin zerrenda bat. Horregatik ere, oraindik ari dira batzuk atxikitzen, bain zuzen ere, beranduago enteratu dira, edo erabakia beranduago hartu dute, eta bar.
Bai, a ber, zerrenda hemen daukat, bai, hortxe izango dira, bai. Tamainen arabera ez azkat, baina... bai, haundienak, egia esan taldera gilean zeuden, ba, noski Azpeitia, Tolosa, Zarautz, ze esanik ez? Zarautz baita haundiena. Bai, lau bost bat haundienak dira eta gainerakoak txikiagoa dira. Eta alaitzek azpimarratu duna, pentsatu behar da, udal txikiagoentzat hau ikaragarrizko laguntza dela. Ze, lehenago aritu gara mintegi batean, udal idazkariekin eta kontu hartzaile eta kontratazioetako teknikariekin, eta bar, lepoaino bete dugu aretoa, eta hor komentatzen aritu dira, ba, gertatu izan dena orain arte, ez? Irizpideak jarri nahi izan eta enpresek erantzutea, baina zuk bakarrik eskatzen didazu hau. Jakina, agian baziren beste bost edo sei udal eskatzen nahi izena, baina elkarren berri etzekiten. Orduan, orain honek ekartzen duen mesedea da, denak batera, denak dituztele irizpideak, publikoa dela eta beraz ezingo zaiela esan udalei zu bakarrik zara hau eskatzen ari dana, ezta? Bueno, hori ere, beraz udal txikiei laguntza, jakina. Eta udalertainen horretan, bueno, egia da, udalertainen tamaina hori daukagula neko zabala da, eh? Ze datu hor, tamaina ez da bakarrik irizpide bakarra hartu duguna, pentsatu behar da, ezagutza, euskararen ezagutza eta hori ere izan dela irizpide bat udalertainen taldea osatzeko. Eta hor daude, ba, euneko, herritarren euneko 60-80 bitarte euskaldunak diren udalak. Orduan, tamaina inporta du, baina baita ere euskalduntasun maila, ezta. Baina, bueno, honetara atxiki daiteke hortik kanpo ere dagoen edozein udal, eh? Osea, ez da proiektuaren diseinua hori izan talde eragile batek hau egin eta gero proposatu gainerako udal guztiei nahi bazuten honetara atxikitzeko. Eta jakina, nola publikoa izango den, ba, atxiki daiteke nahi badu bizkaitarren batek eta arabarrek eta nahi dutenek. Jakina, ze tresnak hor publikoa izango dira. Ez dakit gero martxan jartzeko prozedura bera nolakoa izango den, esan nahi, prozedura hori martxan jartzeko udaleko osoko bilkuratik pasa behar den, edo nolako tramitea izango den, da horri lotuta, ez dakit arrazorik espero den, herri batzuetan plenotik, oza, plenoan aprobatu da den, arautegi hau. Arazorik ez, hau legezkoa da. Lege barruan ari gara, esan edo, hizkuntzak ofiziala dira, ez da? Biak, euskara eta gaztelania. Beraz, ez gara egiten ari legezkoa ez den, ez zer. Hain zuzen ere, idazkariekin eta egin dugun mintegian, oraintxe guardian amaitu den mintegian, hortaz jardun dute, eta beraien artean aritu dira gauza hauek komentatzen nola egin daitezken. Ez dago zertan plenoraino eraman, batzuk eramango dute, batzuk sartuko dute euskararen erabilera planaren baitan, beste batzuk besterik gabe erabaki bat izango da aplikatzen hasiko dana, ze dagoeneko legeak hori bermatzen du. Beraz, ez da denetan berdin egingo. Bakoitzak aukeratuko du bere formula eta ez dago zertan plenotik pasa behar, ze ez da nahitaezkoa. Horta hori. Bueno, ba, besterik ez badago, eskerrak guztiei, tortzeagatik. Ba, hurren arte.